Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Ustekabea Klararentzat. Kas! Amonatxo, ni naiz Txanogorritxo. Zu ikustera etorri naiz, kas, etxean zaude? Zuzara Txanogorritxo? Hau poza zu ikustea. Aurrera. Ze modu zaude, Amonatxo? Oso gaixorik nago oean. Heidi, hori nik esan behar dut. Nasi egin naiz. Oso gaixori nago oean. Urreratu nire gana Txanogorritxo maitea. Amonatxo, zergatik dituzu alako begi handiak? Zu hobeto ikusteko Txanogorritxo. Amonatxo, zergatik dituzu? Alako beso luzeak? Bai, zergatik dituzu alako beso luzeak, Zu hobeto besarkatzeko Txanogorritxo. Amonatxo, zergatik duzu alako hau handia? Zu hobeto jateko Txanogorritxo. Txanogorritxo, ez duzu ies egingo. Jan egingo zaitut. Txanogorritxo, jango zaitut. Negatuta nago, zarregia naiz Txanogorritxoren atzetik lasterka ibiltzeko. Heidik ez du nahi otxoak Txanogorritxo jatea. Txanogorritxo gaixoa. Orduan gozeak amorratzen gelditu beharko du otxoak afal ordura arte. Oso ondo pasatu dut, Heidi, eskerrik asko. Oso polita da, ez da guretzat erosi ditu amonak. Tori, Clara, hau duzu otxo gaizto eta gosetia. Mil esker, amonatxo. Bizkor sendatu, Heidirekin jolastu ahal izateko. Begira, oso jantzi zaharrak daramatza otxoak. Jantzi berriak egingo dizkiogu, eta Txanogorritxori ere bai. Nik egingo ditut! Saiatuko naiz behintzat, utziko didazu? Zuk egizulo, jantziak bukatzean itzuliko naiz eta bion artean egingo dugu antzerkia. Heidi! Lasai, Clara, ondo egingo dut, aitonak erakutsi zidan josten. Bai?
zigor erakutsi! Ezin dut, ikaratu egingo zara. Asko. Erakusteko esan dizut! Jainko maitea zer da? Adelaida, norazoaz gauza itxusi horrekin! Ez da itxusia, Klararentzat da. Otsoari jantzi berria egingo niola gindu diot eta orain erakustera noa. Klara anderinoari ez da pentsatu ere, ez dakizu gaixori dagoela, ez sartu bere gelan nik baimena eman arte. Eta orain emaidazu gauza zistrin hori emaidazu orain txebertan! Ez dut nahi! Zezeman, Andrea. Oso ondo. Gustatuko zaio Klarari? Jakina ba. Asko gustatuko zaio Heidi ziur nago. Enuen inoiz imaginatuko alako gauza txukuna egiteko gaizinenik. Ikusiko duzu, txanogorritxok ikusten duenean. Andrea! Zezeman, Andrea, Klara anderinoaren siesta ordua da. Badakizu ez diogula eragotzi behar, atsedena behar du. Bai, Rottenmeier andereñoa, arrazoi duzu, baina nik ondotxo daki zer konbeni zaion. Botika emango diot eta gero lo egiten utziko. Zatoz nirekin otsoa erakustera, ustekabean harrapatuko dugu. Klara, begira zer egin duen Heidik. Gustatzen zaizu? Bai, asko. Oso graziosoa da, bai. Zeuk bakarrik egin duzu, Heidi? Bai, asko kostatu zaitegia esan behar badut eta konturatu gabe izatxama izapiari josi diot. Oso joztu nona zara, Heidi. Botika bukatu da hia. Johan bidaliko dut medikoaren etxera. Botika berriro? Lehentxo hartu dut eta... Klara, goizean hartu duzu. Zabaldua hoa... Ez zait gustatzen, oso txarra da. Oso garratza da, geroago hartuko dut. Ez, Klara. Lo hartu aurretik hartu behar duzu. Geroago hartuko dut, agintzen dizut. Ai, ene, buru gogorra zara gero. Amonatxo. Klararen medikoarekin itzegin nahi dut, amonatxo. Joan naiteke Johanekin. Joan naiteke? Ez dago arazorik. Zer esan nahi diozu ba? Gaixorik zaude, ala? Ez da hori. Zer da ba orduan? Klara oetik noiz jaikiko den galdetu nahi diot, amonatxo. Gero arte! Heidi gaixoa, solen bailen sendatzea nahi du. Konturatu zara? Bai, amonatxo, konturatu naiz. Orduan, izan eskazintzoa eta hartu botika. Tira hartzazu lehen bailen. Edan ur pixka bat. Oso txarra da, amonatxo. Eta orain ondo lo egin. Kaixo! Ai! Kaixo, Heidi, zuzinen? Ateko txilinotza entzutea iruditu zait. Zerbait behar duzu, txiki? Botikaren bila nator. Beldur zara? Zaude lasai. Mediku jauna, hori da Klarak beti hartzen duen botika? Bai, hauxe da. Egingo duzu goxoagoa Klarak gehiago hartzeko oso garratza dela esaten du beti? Botikek ez dute gehiago hartzeagatik lehenago sendatzen. Are gehiago esango dizut, neurri hartu behar dira.
Botikek lagundu besterik ez dute egiten. Badira beste gauza asko osasunarentzat oso garrantzizkoak. Behar den bezala jatea, ariketa egitea eta batez ere eguzkia eta izea hartzea. Eguzkia eta izea hartzea? Bai, jakina, denok ere askoz gusturago egoten gara egun eguzkitsuan, euritsuan baino. Ez da ala? Eguzkia da gure bizitza eta oparotasun iturri nagusia. Eguzkiari esker hazten dira landareak, eta ari esker fruituak ematen. Eguzkiari esker egoten dira gure gorputzak indartsu eta sasoitsu. Bai ba, Klarak eguzkia hartu behar du, nik eraman egin behar diot. Bai, hori da, bila joango naiz. Johan, biratu basora goaz eta. Ze esan duzu, basora? Eguzki izpien bila joango gara basora Klarari eramateko. Eguzki izpiak. Basora joango gara eta eguzki izpi mordoa bilduko dugu sendakileak esan du horixe dela honena Klararentzat. Berandutu egingo zaigu, tarri eta egingo digute. Favore, ziur nago Klara asko postuko dela. Baina... Ez duzu Klara sendatzea nahi ala? Favore, zeraman nazazu basora izan zintzoa. Arren! Andereño! Berandutzen ari zaigu oso. Klararentzat dira! Zergatik ez didazu laguntzen! Aizu, lehengo eguneko neska zara? Kaixo, ze moduz! Loreak biltzen berriz ere? Bakarri zaude gaur? Non dago beste neska? Klara, etxean gelditu da. Gaixotu egintzen. Zure lagun mina da, ezta? Bai, berarentzat ari naiz loreak biltzen. Ni badakin non dagoen lore mordoa. Etorri nahi baduzu. Urruti dago? Ezan da, garbilekuaren ondoan. Bai, ikusi ditut. Lore mordoa dago, bazatoz? Guazen ba! Ikusten? Oso politak dira. Eskerrik asko. Oraintxe gatoz! Klara, hemen txegotea nahi nuke orain nirekin. Eguzki izpi hauek guztiak eraman nahi dizkiot. Andrea, utziko didazu saski hau eramaten? Loreok sartu nahi ditut barruan. Bai, neska, eraman nahi baduzu. Ta gorde zeuretzat, oso zaharra data. Eskerrik asko, Andreak! Hortxe dago.
Tximeleta mordoa harrapatu dugu zuretzat. Lehengo egunekoa bezalakoak. Ai, oso ondo! Aupa, lortu dugu! Ai, bai! Aupa, aupa! Oso ondo! Clara postuko da tximeletak ikusita. Laster etorriko zara? Bai, eskerrik asko. Agur. Urren arte. Agur, mutilak. Agur. Urren arte. Itzuli dira, Sebastian? Oraintxe bertan. Nora joan ote dira, arratsalde santu osoan kanpoan. Rottenmeier andereñoa sutan dago. Bai, badakit, Heidiri esango diot. Ondo heldu. Kontu handiz heldu, itxaron pixka bat, Johan. Estalkiak erori egingo dirata. Oso ondo goazen. Eraman Klararen gelara. Kontuz ireki gabe. Kontuz eskailerarekin, Johan. Adelaida! Non ibili zara arratsalde osoan? Klararen botikaren bila joan? Eta begira! Zer emontre da hori? Zer da ordea saskin azkagarri hori? Klararen txako oparia. Johan, nora joan zarete sendagilaren etxetik irten da gero? Ara, basura joan gara. Nik eskatu diot mesedez eramateko. Nork eman dizu baimena? Johan, zer dago saskibarruan? Sentitzen dut, baina ez dakit zer dagoen. Ez ireki, ez egingo dute. Piztiak irastunak ekarri dituzu etxera berriro! Atera saskia hemendik, atera lehen bailen saski zahar hori! Bizkor! Berehala! Eta ez ekarri gehiago alako gauza zikinik etxera entzun duzu! Ez da zikina eguzkizpiak oso onak dira Klararentzat. Berarentzat basoa beste botika guztiak baino hobea da. Adelaida! Txorakeriak besterik ez duzu esaten! Sendagileak esan du andereño. Ze gertatzen da, Heidi? Zezeman, Andrea, kontuan dizibiltzeko gomendatzen dizut. Piztia arriskutsu eta zikin batzuk ekarri ditu saskian! Ederki, kontu zibiliko naiz. Egia esan, niri etzaizkit igelak egin gustatzen. Igelak! Edo sugeak ote dira. Ez amona, ez dira ez igelak ez sugeak. Tira, Heidi, zatoz nirekin. Non ibili zara, oso kezkatuta geunden zugatik. Barkatu amonatxo. Opari batzuk ekarri nahi nizion Klarari eta... Ze opari dira? Hori da, benetan? Hau zabali geldituko da, Klara. Sebastian, eraman saskia Klararen gelara. Eta kontu zibili barruko animaliekin. Eutzi ondo, saskia erorizkeroa akabo dena. Rottenmeier andereñoa, Heidik esan dit, Loreta tximeletak hartu dituela Klararentzat. Ez aldan eska xarmagarria. Tximeletak?
Oso ondo, oso ondo. Zoragarria, Heidi. Oso ederrak dira, Heidi, mila esker. Basoan nagoela berriz iruditzen zait. Laster joango gara, honela kolore asko dauden toki batera kutsiko dizut. Aintzira ondoan daude oso toki ederrean, nahi duzu joan, Clara? Bai, jakina. Sendatzean joango gara. Pozik zaude, Heidi? Bai. Aupa! Basora joango gara berriz ere! Clara sendatuta dago, Seseman Andrea. Jaikitzen hasi behar luke ez dago inolako arriskurik. Mil esker, sendagile jauna. Oso pozik nago. Orain joan naiteke etxerak eskari gabe. Han behar nuen honezkero, egia esan. Horren laster joango zara, Clarari ez zaio ondo irudituko badaki? Ez, Clarak eta Heidik ez dakite ezer oraindik. Baina berandu baino lehen esan beharko diet ordea. Lastima. Clara kondoan behar zaitu, Seseman Andrea, zure beharra du.おばあ様がフランクフルトを去る日が間近なことを知ったハイジとクララはとても悲しくなってしまいます。そんなある日、おばあ様は2人を公園へ連れ出しますが、ちょうど公園の教会では結婚式が行われていました。ハイジとクララは花に囲まれた美しい花嫁さんに見とれてしまいます。そんな2人を見たおばあ様は帰ってから楽しいお嫁さんごっこをしてあげるのでした。次回はさようならおばあ様。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, ola bati, ola bati, ola bati, ola bati, ola bati.